Arratsaldeon denoi, eta mila esker etortzeagatik. Plazer handi bada, hemen Bilbon egotea olako hirukotearekin. Eta, asko luzatu gabe, aurkezpenekin hasiko naiz. Badakizue, saioa izendatu du nola izendatu minak, eta hor kontzeptu batzuk jarri ditugu. Menderakuntza, kolonialismoa, arrazismoa, barbarismoa. Eta asmoa da, Maria Raimondezen liburu batetik abiatuta, Akasado Amo izena duena, gai hauei buruz hitz egitea, eta horretarako ekarri ditugu beste bi gonbidatuak. Lehenengo aipatuarekin hasteko, ezagutzen ez duenarentzat, Maria Raimondez Lugokoa da, Aliziarra. Idazlea eta itzulpengintza eta interpretazioan doktorea, Bigoko Unibertsitatean. Militantzia lanetan ere ibiltzen da, besteak beste Implicadas no Desenvolvimento, kooperazio feministako erakunde. Bere gai nagusiak, feminismoak eta teoria dekolonialak dira, alderdi desberdinak analizatzeko prisma modura erabiltzen ditu horiek, itzulpenetik hasi eta literaturara, nazioarteko kooperaziotik igaroz. Eta hainbat lan akademiko ere baditu horren inguru. Baina horretaz gain, literatur esparruan ere argitalpen asko ditu. Itzulpenak, saiakerak, haurrentzako liburuak, olerki bildumak eta eleberriak. Bi aipatuko ditut, azkenetakoak, bata aitzakia eman diguna bera, Akasado Amo, lehengo urtean atera zuena, eta besteak gaztelaniara itzuli berria eta egun hauetan Euskal Herrian aurkezten ari dena, Furia nobela. Lehenago ere gonbidatu izan dugu Maria Euskal Herrira, besteak beste 2017ko jakin jardunaldietan izan zen, eta orduan ere gaurko norabide antzekoa egitera ekarri genuen, beraz, ereindako lurrean gabiltza. Bere eskuinetan, Sira Crespo dago, kataluniarrea, baina gazteizta hartua, honezkero. Historialaria da ikasketaz, aintzinaroan doktorea Bartzelonako Unibertsitate Autonomoan. Eta amatasunaz eta emakumeen historia ikertzen du, eta eskarmentu horrekin oso begirada interesgarria eskaintzen dizkigu euskal kulturan eta literaturaren genealogia. Adibidez, azken denboran, gerra aurreko emakume idazleak ikertzen ari da, eta begirada zabal horren emaitza da, Maternalias, de la historia de la maternidad liburua, edo Tene Mujika udazkeneko argitan lan. Jakineko kolaboratzaile ere bada Sira, egunen gurpilean atalean idazten du, historiatik gaurkotasunaz. Pasaden jakin jardunaldietan hartu zuen parte, eta handik etorri zen ezin esanaren minen ezin esana gogoeta bat nazio gatazkari buruzko teorizazioaz, artikulua, eta gaurko mahai inguruari keinua egiten dio titulu horrek, edo alderantziz gaurko mahai inguruak keinua egiten dio Siran mahai gainean jarri zuen auzia. Eta bukatzeko, aldamenean Ibai Atutxa, hizkuntzalaria eta literatur kritikaria da, literatura konparatuan eta kultur ikerketetan aritu izan da batez ere, Valentziako Unibertsitatean egin zuen doktoretza, baina Bilbon, New Yorken eta Bartzelonan ere ibili da teoria kritikoa eta teoria dekolonialak lantzen, besteak beste. Teoria horien ezagule fina da eta hainbat ikastarotan aritu izan da gaiaz, gaur egun EHUko irakaslea, okerrezpanago, Arte Ederren fakultatean. Bere zenbait lan aipatzeagatik, tatxatuaren azpiko nazioaz eta kanonaren gaineko nazioa saiakerak, euskal literaturaren analisi zorrotza, eta gaurko gaiarekin zuzenean lotzen den barbaroak eta zibilizatuak liburuxka txiki, baina fina. Pentsatzen dudana, behin baino gehiagotan txiki, fin eta fina. Hirurak aurkeztuta, niri tokatzen zait gaia kokatzea edo, eta esan dudan bezala, hartu dezakegu Siraren aipatu dudan artikulu hori nola izendatu minak galdera kokatzeko, ez? Badaude Euskal Herrian hainbat min, badaude Euskaldunen artean hainbat min,
baina Sirak berak esaten zuen artikuloan hitzak falta ditugula min horiek izendatzeko. Justu urtarrilean beste mahai inguru bat egin genuen Julia Ojedarekin, Matriotes kolektiboaren nazionalismo feminista zer den ezagutzeko, eta gaur ere, antzeko zerbait egin nahi izan dugu, beste prisma batetik, Maria Raimondezek egin duen liburuan badagoelako antzeko ariketa bat, alde batetik nola ez izendatu, min batzuk, nazio Europarren inguruan, eta nondik hasi izendatzen ere proposamenak daude. Eta hirugarren begirada izango litzateke, aipatu duan barbaroak eta zibilizatuak, Ibai gure min batzuen jatorrian barbarizazio prozesu bat jartzen duelako, eta zibilizatu barbaro dikotomia horretan harrapatuta ikusten gaituelako, okerezpanago, euskaldunok gure minen bila. Beraz, hori da mailean zuek hirurok egoteko arrazoia. Nire asmoa da lehenengo Mariari bere liburuaz galdetzea. Atzerapena kalkulatu. Ez dut esan, baina hor dabil... Hor dabil aingeru kontseiluko langilea, itzulpen lanetan, saiatuko naiz lana erresten. Esaten nuen, abiatuko garela Maria Raimondezen Casaldo Amo liburuaz, eta, hasteko galdetu nahi nizuna zen, zein den liburu hori idaztearen helburua, ze asmorekin abiatu zinen halako liburu bat idazten, eta gero liburuaren atal desberdinetan zer proposatzen den, gutxi gora bera, laburtzen moduko. Arrasaldeón, boas tardes. Ben, para min é unha situación esta, xa dicía antes de empezar, de fantasía, vale? Por varias cuestións. Primeiro, son intérprete de conferencias, co cal recibir interpretación para min é algo totalmente emocionante e novidoso, é algo que, polo de agora, xa me aconteceu aquí en Euskal Herria, ou seja, que xa vos teño que dar as grazas por incluirme na vosa comunidade lingüística con ese acto de xenerosidade que é ofrecer a interpretación, non? E dicía que é unha fantasía, para falar da Casa do Amo tamén, escribir un libro que eu pensaba que é un libro que de debate, digamos, sobre o sistema literario, lingüístico e cultural ao que eu pertenzo, e que sorpresivamente atopou un eco e un espazo noutro lugar, non? Isto é algo para min totalmente inesperado. Entón, estou moi agradecida de estar aquí e iso de que teñamos de que este libro sexa unha oportunidade de encontro e de facer abanear as nosas casas, non? E facer que a reflexión tamén viaxe mesmo sen que haxa traducción, que para min tamén é algo moi sorprendente, non? Para ir á tua pregunta sobre por que escribín este texto, penso que a orixe parte do meu traballo como traductora e intérprete, como estudosa da traducción e da interpretación dende o punto de vista feminista e colonial, e a partir de aí, tamén por outras cuestións que son máis longas de explicar, que non imos entrar agora, do meu activismo e de traballo coas compañeras do sur de distintos lugares, ao final sempre aparece a constatación, non?, de como toda a estrutura colonial, toda a estrutura de interacción entre o patriarcado e a colonialidade é un aspecto que está moi presente nas nosas comunidades, pero moi invisible, non? É moi importante sacalo á luz, facer que sexamos capaces de velo primeiro, de nomealo, de debatelo e de transformalo. Entón, digamos que este libro é un primeiro paso no que eu tamén moi conscientemente utilicei a miña posición dentro do sistema literario galego, dado que eu xa non son unha persoa que acaba de chegar, teño unha carreira que me permite, o mellor, falar de certos temas públicamente que se cadra a outras compañeiras non sería tan doado que
que as escoitasen, e a partir de aí pois propor unha revisión de como nos entendemos literariamente neste caso, que é o que focalizamos, tendo en conta pois, unha serie de tropos que son moi comuns cando falamos tanto de Galicia como nación, como cando falamos máis especificamente da literatura, que era o que a mí me interesaba analizar o mellor un pouco como síntoma, non? Da estrutura e do normalizados que temos algúns tropos. Dentro diso, xa para ir á segunda parte da pregunta, pois eu vou vos contar un pouquiño o que eu atopei. Tamén me interesaba, por certo, dar neste libro como unha síntese, unha base, uns alicerces do que son as teorías feministas e decoloniais, que fose accesible, que, bueno, pois algo que está como disperso, que moitas veces accedemos só cando hai traducción de certos textos, non sempre é o caso, non? Pois ter como algo sintético en galego que permitise a calquera que queira saber pois, que son as teorías feministas e decoloniais, pois ter polo menos unhas pinceladas e un xeito de chegar tamén a través da bibliografía a outros textos. No caso de Galicia, pois pola nosa historia, o galego é unha lingua sempre sen poder. A diferenza, como tiven a sorte de ler aquí a contribución de Ibai, pois penso que aí se cadra hai unha pequena diferenza, non? O galego nunca ocupou o espazo de poder, nin na igrexa, nin na empresa, nin en ningún lugar. Isto, claro, pois determinou o desenvolvemento dunha idea, non? Dunha identidade nacional concreta. Eu penso, sempre falo desa situación gonzo, non? Entre, pois, Galicia é unha comunidade non hexemónica, pero tamén é un pobo hexemónico, no sentido en que é un pobo maioritariamente branco e europeo e occidental. Para min é unha situación de intersección de gonzo, non? Que bisagra, porque é unha palabra un poquinho diferente, para afrontar esas alianzas. A Casa do Amo non inclúe un listado moi exhaustivo de obras, ni moito menos, nin as máis significativas, senón que collín aquelas que eu fun lendo que foron aparecendo de maneira como poda atopar calquera lectora en galego. E aí, claro, dende esta óptica crítica, empezamos a ver como hai, por exemplo, orientalismo, tanto históricamente, houve unha fase aí a principios do século XX, pero tamén na actualidade seguimos tendo escritores que van de viaxes a lugares para falar doutros escritores occidentais, non? E falar de Egipto, falar de cousas que nos deberían de, bueno, polo menos chamar a atención. Despois todo o que é a relación coas Américas, non? Que no noso caso, polo tema migratorio, de exilio ou migración, pois, claro, hai un discurso establecido moi central no que é a definición de Galicia, que ten que ver con toda esa Galicia emigrada, Galicia migrante, e que para min resultaba moi problemática, porque nunca nos paramos a ver dende a outra perspectiva que foron facer esas persoas a que lugares, que discursos apoiaron, xa dende a época colonial, toda esa parte así máis histórica, pero no caso literario, que digamos o que centra o libro, despois os corpos racializados, sobre todo os corpos das mulleres e disidentes. E aí, claro, hai unha gran cantidade de textos que para min resultaban moi preocupantes. Algúns, como digo, non estaba eu buscando nin os máis significativos, nin os máis... Hai unha variedade de cousas, dende autores moi coñecidos como Manolo Rivas a autores máis anecdóticos. E anecdóticas, porque tamén hai autoras. Na parte final do libro, sí que, xa digo, fixen toda esta análise para dar a ver que hai unha estrutura, hai un pensamento e que a colonialidade forma parte fundamental tamén da nosa definición nacional. E que mentres non empecemos a afrontar esa parte e deixemos de falar de nós como un pobo oprimido, si efectivamente por un Estado, pero tamén con esa outra parte, temos que deixar de falar de nós como povos colonizados, porque isto xa non é só que non sexa exacto, senón que é contraproducente no sentido en que nos permite obviar a nosa contribución tamén á colonización das nosas outras, ou falar
tropo bastante habitual dos galegos como escravos, non? Sobre todo cando falamos desa épica da migración e demais. Claro, digo especificamente no libro que sí, pois houve galegas e galegos que querían traballar as Américas en malas condicións, pero non foron raptadas do lugar onde vivían, non foron mutiladas, non foron traficadas, non foron obrigadas a parir para vender as súas crianzas. Entón hai que utilizar a terminoloxía con máis precisión, porque ademais isto é o que nos permite falar realmente despois da contribución galega á escravitude, bueno, unha serie de temas que son importantes. Xa para concluir, pois iso, na parte final do libro tamén tiro algúns exemplos de como o discurso subversivo da visión colonial tamén está presente na literatura en lingua galega. E é moi importante reforzalo, igual que pasa cando revisamos o canon dende o punto de vista da escrita das mulleres e disidentes sexuais e de xénero, esa panorámica cambia totalmente, non? E temos un sistema literario definido dende outras bases. Bueno, pois a idea tamén darnos a entender que xa en lingua galega temos outros textos que non están ás veces centrais no canon, pero que deberíamos de impulsar a esa centralidade porque son os que nos dan claves para entender outras maneiras, e son textos de distintas épocas, non son textos agora, hai algúns recentes e outros moi antigos. Bueno, pois que esta reflexión non é algo que apareza agora con esta época histórica, senón que xa está aí dende hai moito tempo e hai que, bueno, pois darle a súa centralidade. Bueno, hitza hartu nahi baduzue, ondo, bestela badut beste galdera bat liburuaz, eta gero nahi duzue hitza zuen. Vale, bigarren galdera izango litzateke, bueno, liburua irakurriz, behin baina gehiagotan etortzen zitzaidan galdera, hau akademiari idatzita ote dagoen, baju entzute dula. Galdetzen ari nintzen, liburua irakurri ala, burura etortzen zitzaidala, zein zen liburuaren publikoa edo, nori begira idatzita dagoen. Akademiari begira, kulturgileei edo literatuei begira, kultur kontsumitzaileei begira, bazeudelako mezuak, ikuspegi dekoloniala praktikan herri mugimenduetan badago, agian literaturan ez, ezakit zehaztu dezakezun hori, zein gogoan, zein zeneukan idatzi egitakoa, non eragin nahi zen. Sí, precisamente isto ten que ver co que comentaba antes sobre a miña propia posición, non? Cando escribín este libro, é evidente que o escribín para persoas brancas, que son a maioría das persoas que configuran Galicia neste momento, tamén tendo en conta que, bueno, pues todas as críticas, non, nas compañeiras racializadas, cando din, e é algo no que eu creo e que practico, que non é a obriga da parte oprimida de facer pedagogía, senón que temos que sernos as persoas que temos un componente desa hexemonía, as que temos que facer ese esforzo de coñecer, de saber. Entón este libro está orientado para as persoas, digamos, brancas en xeral, e é un libro que non xorde do nada, senón que cataliza, como ben dicías, cousas que están nos movimentos sociais e que procura dar pé a abrir outros debates nos que compañeiras que están creando, que están escribindo e que están vivindo en galego, pois teñan unha base na que apoiarse despois para traballar dentro de outros espazos. E tamén o escribín tendo en conta que, como dicía, Galicia é unha nación maioritariamente branca, pero non só. Temos, como en todos os lugares do Estado, unha poboación xitana que leva moitísimos séculos convivindo connosco, temos de persoas adoptadas, por exemplo, que algo en Galicia hai un gran nivel de persoas adoptadas que agora xa son adolescentes en moitos casos, e que para min era un acto de xustiza tamén poñer sobre a mesa que para unha rapaza ou un rapaz que está na escola lendo certos textos, para min é un acto de violencia ler eses textos, se non hai un contexto
que permita explicar e que permita que haxa un debate sobre eles. Esta cuestión de alianza e de empatía cara a quen lé tamén é un dos motivos que me levou a escribir, xa digo, tendo en conta que o público que eu tiña en mente, lóxicamente, non é unha persoa racializada que xa sabe o que vive cada día, non? Pero, bueno, se queremos que as nosas linguas sexan casa para persoas diversas, temos que facernos responsables tamén das imaxes que fomos proxectando sobre outros corpos, sobre outras persoas e sobre outras culturas e lugares. Só a partir de aí, que o que defende o libro, poderemos tirar partido das alianzas e da nosa posición, no noso caso de posición gonzo, non? É a única maneira na que podemos construir entre todas outra casa. Non podemos pedir que haxa persoas que acepten ou que teñan un compromiso coa lingua, pero teñan que aceptar que nos teñamos canonizadas e canonizados a señores que falan das mulleres negras como animais. É tan básico como é isto. Azken galdera, denboraz gabiltzen ez, ze harrera izan du. Ze harrera izan du liburuak, feedbackik jaso duzu, feedback ona, txarra. Esan nahi, badaudelako polemikoak izan daitezken jarrera batzuk, nahi eta bilatuak seguru asko, ia izan den erantzunik. Eu sempre digo que máis que polémica eu busco incomodar, porque a incomodidade é o único que fai que nos movamos de sitio. Cando estamos incómodas empezamos a movernos, entón para min é moi importante provocar incomodidade en quen se sente cómoda, non en quen xa está nunha posición de exclusión ou de non hexemonía. Neste sentido, eu creo que o libro foi recibido con moito interese, tanto é así que a primeira edición se esgotou, era unha edición pequena de 300 exemplares, pero bueno, enseguida, digamos que o libro foi desaparecendo con rapidez, e sí que teño a percepción de que é un libro que suscitou un debate, que tamén era un libro que había persoas que necesitaban ter algo tangible para poder avanzar nos seus debates. En ese sentido, imagino que haberá xente que estará cabreada, non vou vivir tampouco aquí nun mundo de flores e de fantasías, pero o que trascende públicamente a min como autora realmente é no sentido contrario, non? De que é un libro que é necesario, tamén para min é importante. O libro, os dereitos están cedidos a Casa Loandé, que é un colectivo de persoas racializadas de Santiago de Compostela, e para min era moi importante tamén que o libro circulase, porque cando falamos destas cousas parece que falamos sempre de algo moi teórico, non? E eu no libro tamén quixen deixar patente que hai que falar das cuestións materiais, e que parte, cando falamos de que podemos facer as persoas brancas, non? En todos estes debates, hai moitas cousas que podemos facer. Por exemplo, a min ás veces chamanme para ir a debates en Galicia e non vou. Dou outros nomes de outras persoas. É tan simple que ás veces como facer isto. Ou, se eu entendo que este libro só existe porque hai unha comunidade a que eu me alimentei, da que eu aprendín e coa que eu convivín, tanto en Galicia como fora, e, polo tanto, hai tamén unha necesidade de retribución material para non caer nun modelo tampouco extractivista, non? Que isto tamén é un perigo que temos moitas veces cando tratamos este tipo de temáticas, que ao final acabamos perpetuando tamén esa visión de eu extraio este coñecemento, poño a circular, non, o obxectivo non é ese. Para min son cousas que son realmente moi importantes. Maria berak aipatu du Oiartzuna, Galizia idatzitako eta Galiziari begira idatzitako obra batek hemen ere Oiartzuna egin zezakela. Nik esan dezaket, irakurtzen ari nintzen bitartean etengabe etortzen zitzaidala Ibairen liburu adibidez, gontz metafora hori bisagra, nazio bisagra metafora hori
gutxi gora bera iruditzen zaidalako beste agertzen dela Ibairen liburuan. Orduan, igual galdera izango litzateke Ibai laburpentxo bat egin ote zenezaken liburua irakurri zuenarentzat barbaroak eta zibilizatuaken zure teorizazioa nolakoa den, eta gero zuk ere oihartzun horiek entzun ote dituzun Mariaren posizioetan, edo? Kaixo. Ezak baino lehenago, eskertzen tortzegatik, eskertzen tolatzegatik, birari baita ere, olako espazioak ez direlako txantxetakoak Bilbo bezalako hiri baten, eta hau esan da, hasiko naiz. Hasiko naiz bukaeratik, oihartzunekin. Egia da, irakurtzen egon nintzenean, esaten nuen, baina, zer da? Esaten nuen, hau da, justu, nik esan nahi nuena, baina hobeto esan da. Batzutan. Edo, hau da aurrekoan, Danielerekin podcastean hitz egiten egon nintzena da hitz horiekin, ez? Eta iruditzen zait, irakurtzen egon nintzenean, sintonia erabateko ikusten duela, eta horrek erakusten zidala, hau dela, lehen ere egon gara esaten, ez? Agian Madrilen gehiegi interesatuko zaien gai bat, baina guri benetan interesatzen zaiguna eta behar duguna. Eta abiapuntua, nire liburuari usteko, abiapuntua oso antzekoa izan zen. Egia da nik, hain justu, zuritasunetik ez nuen postkolonialitateaz edo dekolonialitateaz hitz egingo zuen liburu bat idatzi nahi, baina ikusten nuen, hain justu, Mariak salatzen duen erabilera horrek zekartzen kalteak. Hau da, guk kolonizatuta gaude eta horrek zekartzen kalteak. Agian intuizioz beste batzuk argiago. Eta orduan, atzera pauso bat egin nuen eta esan nuen. Fikzio bat, nuen esan. Baina pentsatu nuen, begira, badago sintonia bat, pentsamentu kritikoan. Eta sintonia, justo honetaz egon ginen aurrekoan hitz egiten, errepikatzen ari nahi egiten duan ari bizitan, badago sintonia bat pentsamentu kritikoan, eta sintonia horrek esaten du begira. Gaur egungo gizartea da gizarte kapitalista, da gizarte cis heteropatriarkala, da arrazista, da imperial koloniala eta da ekosida. Eta hor badagolako adostasun bat, aitortu bat, eta horren barruan gertatu daitezke eztabaidak ala ez. Baina hizkuntza gutxituak, edo hizkuntza minorizatuak, edo hizkuntza minorizatuen komunitateak logika horretan sartzea ez da automatikoki gertatzen. Ez da adostasun kritiko horretan, ez da berez gertatzen. Eta orduan nik nire lanean hori planteatu nahi nuen. Badago batera pentsatzerik, badago logikak antzera ulertzerik. Eta orduan, logikan pentsatzen jarri nintzen. Eta logika oso labur esateko, eta oso simplea, bizitza baita komplikatuagoa. Baina, da, indarkeria guzti horiek aipatu ditudanak, indarkeria kapitalista, cis heteropatriarkala, koloniala, astiro joango naiz, haineru barkatu. Arrazista, imperial, koloniala, ekosida, aipatu ditzagun guztiak, badaude gehiago aipatzeko. Indarkeria horiek guztiak ez dira gizarte honen aurrera bidearekin berez konponduko. Justo kontrakoa. Indarkeria hauek guztiak dira beharrezkoak bizikaren gizarte hau existitu dadin. Are gehiago, gizarte hau existitzen da indarkeria hauei esker. Orduan galdera zen hizkuntza minorizatuak hitz egiten dugunon aurkako indarkeriak logika bera jarraitzen du. Liburuan horri ematen dioan erantzuna da, bai. Eta orain esan dugu, noski, bai, bueno, hau da, ez da bai da, bai ala ez. Nik
frogatzen dudan, nik frogatzen dudana da baietz. Eta hurrengo galdera da nola. Eta hemendik ere, akasa doamo eta nagusiaren etxea eta nagusiaren tresnak. Zein da, gure gizartea da nagusiaren etxea, zein da nagusiak darabilen tresna zapalkuntza hori gerta dadin. Eta nik identifikatzen dudana artxibo lan baten bitartez, ez zira zureak bezalako artxibo super zehatzak, egia esan, Maria, zur bezala, nuen asko begiratu behar izan. Oso gauza kanoniko guztien aurrean dauden testutera jo behar izan nuen, jarraikortasun bat topatzeko. Eta jarraikortasun hori zen, etengabe izendatzen gaituztela baita oraindik ere 16. mendetik hona, barbaro bezala. Barbarizatzen gaituztela. Ez da barbaroak garen ala ez, baizik eta barbaro gisa identifikatzen gaituztela. Eta, hain justu, barbaro izendatze horri esker eraikitzen dela gizarte hau. Ez soilik barbaro izendatze horri esker bakarrik. Zenoski izendapenarekin, eta honetaz ere ari gara, izendapenarekin batera dator, izendapen horrek ahalbidetzen duen makineria oso bat legala, administratiboa, poliziala, diskurtsiboa, mediatikoa. Eta izendapen horrek dakarren indarkeriari esker eraikitzen da guk bizi dugun eta gure bitartez bizi den gizarte hau. Dela baita ere kapitalista, cis-heteropatriarkala, arrazista, imperial, koloniala, ekosida, eta beste asko. Eta orduan, klaro, ez dakit, denbora zuk esan, Orain du, bale. Orduan, neurri baten hori da nire liburuak egiten duena. Eta nire liburuak egiten duena da, barbarizazioa jarraitu beste zapalkuntza ardatzekin batera. Eta ulertu, beraz, eta da zuk ere esan duzuna, Maria, claro, Euskal Herrian egon zen eta bagaude, Euskaldun barbarizatuak bagaude, baina badago baita ere Euskaldun zibilizatua. Eta Euskaldun zibilizatuak bere burua eraikitzen du gure barbarizazioaren bitartez, eta baita ere indarkeria kolonialaren bitartez. Eta baita ere indarkeria patriarkalaren bitartez. Eta baita ere ekozidioari esker. Hor eraikitzen da euskalduntasun zibilizatu bat. Da boterearen klase bat. Eta boterearen klase hori kapaz da boterea metatzeko, da kapaz boterea betikotzeko eta naturalizatzeko, hain justu indarkeria guzti hauek martxan jartzen dituelako. Eta hau gertatu da, gutxienez, 16. mendetik aurrera. Eta hor dago, 16. mendea, hemen izango dugu berriro Josia Zurmendiz, zergatik ez. Baina, modernitatearen abiaburua edo kokatu aldugun momentua, Abia Jalanen genozidioa eta expolioa eta kolonizazioa gertatzen den momentua, eta bar, ez. Eta orduan, claro, honek dakarrena da, eta ja, sintoniaz eta arituko naizena. Hain justu ulertzea ezin dugula, aldugu nahi duguna. Baina ez genukeela politikoki eraikitzaileak, estrategikoak izan nahi badugu, ulertu behar dugu, iruditzen zain niri, ulertu behar dugula, izendapen bakoitzak nagusiaren tresna ezberdin batzuk izendatzen dituela, gorputz ezberdin batzuk jasartzen dituela, eta indarkeria guzti horien bitartez eraikitzen dela nagusiaren etxea, Mariaren liburuaren izena aipatzeko. Eta zapaldutako komunitate ezberdin bakoitzari zapalkuntza
mekanismo ezberdinak ezartzen zaizkie. Eta bizitza eta heriotza ezberdin kudeatuko zaigu. Gu ez gara hiltzen Mediterraneoan, baina gu torturatuak izan gara sistematikoki. Eta orduan, ulertu behar duguna da, nola elkarrekin nagusiaren etxea eraitsiko badugu, ezin dizkiogu, iruditzen zait, Maria zuk esaten duzun bezala, kontraproduzentea dela guri jasartzen ezaigun tresna bat gutaz hitz egiteko erabiltzea. Hor pentua naiz. Oihartzunekin jarraituz, gidoia osatu dut Mariaren liburua irakurriz, beste bien testuak aurretik irakurritan euskala. Eta Ibairen barbarizazio prozesua etortze zitzaidan bezala, etortze zitzaizkidan beste 1000 referentzia kolonizazioaz, kolonizazioaren teorizazioaz baliatu izan direnak Euskaldunen kasua esplikatzen. Orduan, erortzen zitzaizkidan referentzia horiek, eta gelditzen zitzaidan halako sentsazio bat, esan duzela, orduan ze gertatzen zaigu guri. Jose Azurmendi bera hasi da aipatzen, nik jarraituko dut. Baduelako esaldi bat, nire ustez oso ondo laburbiltzen duena Euskal Herriaren egoera. Eta da, zer da nazio bat, modernitatean egon bai, baina botererik ez daukan. Ez da, botere formali, botere modernitatearen arabera homologatutako botererik. Eta iruditzen zait, Mariaren liburuarekin niri behintzat sortzen zitzaidala halako tentsio bat autoesplikaziorako beharrarena eta era berean autoesplikaziorako tresna faltarena. Eta horrak ordatu nintzen Sirakez. Orduan, Sirak aldarrikatu egiten zuelako jakin 273 zenbakiko artikulu hartan, nik uste dut, arazo nazionalei dagokienez, mina eta zauriak ikusgai egiteko unea iritsia dela. Eta horretarako, errepikatu egingo dut, mina zein den jakin behar dugu, eta horretarako teoria bat behar dugu. Galdetu nahi dizut, aldarri hori nondik sortzen den, duela hamarkada batzuk, ia aldarri horren premiarik ere egon netzitekenean. Zein diren min horiek, zuk ikusten dituzuna. Eta ia iruditzen zaizun, esan dudan bezala, nazio auzia desagertu duten eztabaida publikotik edo eztabaidetatik, edo horri buruz hitz egiteko moduak aniztu dute diren. Entzuten da ez? Gorrotu ditut mikrofonak, azteko. Egin nuen hitzaldi bat uztailean, eta galdera batzuk nituen, oraindik han daude, galderak, sentitzen dut. Hasten nintzen nire alabaren arazo batekin, ez? Eta, laburtu dezakegu esanez, pentsatzen dudala ez daukagula tresnarik euskeraren kontrako diskurtsoak aurre egiteko, gauzen zutxedera gabera, ez? Laburpena. Eta bai, nik uste dut gaur egun Euskal Herrian nazio auzia desagertu dela plaza publikotik, eta hori espainolismo oso indartsu edo indarra hartzen ari den garai batean, bereziki problematikoa iruditzen zait. Orduan, pentsatzen dut, oso gustora irakurri dut, ez dut irakurri liburu guztia, bakarrik hasiera eta hori, baina ikusten dut, bai daudela elkarrizketa batzuk izateko edo bai, interes batzuk, baina iruditu zait, agian,
kontu hau justo agian ez dakit zer pentsatuko duen Mariak, baino ezberdina dela Galizian edo hori iruditu zait, ez? Adibidez, han edo liburuan hitz egiten da nahiko normaltasunez edo barruko kolonialismoari buruz. Eta berez, edo baita ere, liburua horren kritika moduko bat dela, ez? Uste dut. Adibidez, momentu batean esaten du liburuan, no resulta complicado identificar el papel explotador del Estado español. Nik esango nuke hemen gero eta zailago egiten zaigula hori identifikatzea. Eta, bueno, ez dakit hori polemiko izango den edo ez dakit, baina Euskal Herrian batzuetan zalantzak ditut ea konturatzen garen gu ere Europan nazio zapaldua garela edo beto zer esan nahi duen horrek. Eta askotan funtzionatzen dugu gu zerbaiten jabeak bagina bezala edo agentzia bagenu bezala. Hori, esateko oso zaila egiten zaidala hain gaizki pentsatuta edo onartuta daukagun egoera bat kritikatzea, horri buruz pentsatzea. Hau da, guk ez dugu inoiz esaten hau kolonia bat dela, ez dugu inoiz esan, eta ez dugu horri buruz pentsatzen dut ezakit. Hori iruditzen zait. Eta bai, nik uste dut ezinbestekoa dela, elkarrizketa hauek edukitzea, eta hori kontuan izan da, nire ustez, teorizazio maila ezberdinetan gaudela. Hori iruditzen zaite, asko jakin gabe. Eta, bueno, eta ikusi ditut ekarpen oso baliogarriak. Ikustatu zait, zuek ere aipatu duzue liburuaren izenburua. Uste dut Audre Lorden aipamen bat dela, ez? Eta euskeraz itzuli dut. Jabearen tresnarekin ezin dugu inoiz jabearen etxea ereizti, hori dio esaldia, ez? Edo hortik atera duzu. Eta pentsatzen dut, esaldi hori erreferentzia edo aipatzen duen jabe hori da esklabutzaren kontestu batean, ez? Pentsatzen dut, edo horrela ulertu dut. Orduan, nik uste dut galdetu behar dugula zein da jabe hori. Hemen, edo zuk ere aipatu duzu, ez? Aipatu duzuna. Uste dut, eta gainera etxearen irudia hemen Euskal Herrian oso erabilia izan da, metafora hori, eta gure irudi, bueno, interesgarria dela, galdera hauek. Gero, beste esalde batekin ere oso ados nago, eta nik uste, esaten du, esaten dute gaztelaniaz, egin detola oso itzulpen etxekoa. Resulta paradoxal que desde... Paradoxal ez da gaztelania. Paradoxal. Bueno, ulertzen da. Resulta paradójico que desde la literatura gallega se venere la misma literatura universal blanca, masculina y heterosexual. Eta bai, ados, bezalez, ja. Beti jartzen dugu trono batean, hemen ere mendebaldeko kanona. Eta hori zalantzan jarri behar dela, eta zerrenda harta, zuka egindako zerrenda hartan literatura universal blanca, masculina, heterosexual, jarriko nuke ere hizkuntza hegemonikoa egindakoa. Irakurri behar dugu, beste hizkuntzak eta hori itzuli behar ditugu beste gauza batzuk, eta askoz aberesgarriagoa izango da.
Eta modu batean, eta hori gustatu zait, zuk esan duzu, Mariak, eske gainera, eta nola begiratzen dugun guk gure literatura. Eta ze gauza interesgarriak dauden kanonetik kanpo begiratzen badugu, ez? Eta hori, oso ados, beste gauza batekin ere, eta uste dut hori horregatik gaudela hemen, ez? Nola aurrera ematen digun gai horri edo horiek definituko dugu gure etorkizuna nazio bezala. Orduan oso interesgarria eta pentsatu behar dugu horri buruz. Eta hobetzeko bidea daukagu, bai. Eta hori aukeratu behar dugu edo pentsatu behar dugu zein genealogia hartu, zein erreferenteak, eta erreferenteei buruz hitz egin nahi dut. Adibidez hemen Euskal Herrian pentsatzen dut daukagula agian arazoa edo nola hartzen ditugun erreferente batzuk, ez dakit direla, adibidez nigatik Euskal Herrian dauden konkistatzaile estatu guztiak bota ditugu. Ez dakit badauden, baina ez dugu erabili nahi, ez? Edo Bezeres, Catalina de Arauzo. A ber. Kendu baita ere tronutik, ze, adibide bat. Badakit, dela figura oso kuriosoa eta badaukalako gauza interesgarriak, baina zer jartzen duen gaztelanizko Wikipedian. Su ejército arrasó las tierras y los bienes de los mapuches, mostrando su lado belicoso como conquistadora al masacrar a muchos indígenas. Ez da referente bat hori, argi ez. Edo, hauek guztiak, hori esan nahi dut ere, zirela Espainiako erregaren zerbitzaileak. Hori ere, aipatu nahi dut, ez zeudenan Euskal Herria defendatzeko, edo konkistatzeko, edo ez. Beste referente bat hemen ere badaukat, agian ez dakit hori esan, bihar bertan debekatuko nuke El Conquistador del Fin del Mundo programa. Beste erreferente kurioso bat, niretzat. Ez dakizu Maria, baina hemen daukagu oso telebistan oso programa arrakastatsua daukala izena El Conquistador del Fin del Mundo. Oso izenburu kurioso hori. Eta gaztelaniaz da, hori ere. Hori, erreferentzia guzti hori, dudarik gabe, ez dira baliogarriak, eta nik uste dut hori hartzea, eta hori esan nahi nuen, akats handi bat dela, eta akats honen arrazoen nagusia dela uste du. Ez jakitea zein izan zen Euskal Herriaren papera eta kokalekua mundu honetan, eta honekin bueltatzen naiz, teorizazioaren faltaren. Pentsatu behar dut, nik daukat dire teoriatxoa, gero agian kontatuko dut, baina hori referente hauek hartzea, hori akatza ondori. Ikusi zaituzte beste biak apunteak hartu elkarri entzuten. Maria, ez dakit Ibairi entzundakotik edo Sirari entzundakotik zerbait komentatu nahiko zenuke? Sí, estaba aquí tomando notas porque, claro, todo me parecía muy interesante, incluido ese programa televisivo que xa polo propio nome xa teño ganas de saber en que día o emite, xa me pasaremos todos esos datos, porque son así fascinante, pero bueno, agora xa para falar un pouco máis en serio.
quería empezar con unha cousa que dixeches ti, de feito, sobre o problema para definir a nación, non? Eu sempre uso unha cita, eu teño moi mala memoria, ou seja, que ides ter que perdoar, vai ser unha paráfrase e espero que diga ben, dicir ben a autora da cita, vale? O sea, perdádeme porque confundo todos os nomes de todo. Pero creo que foi Rita Laura Segato nun artigo no que, falando de outras cousas, dicía ela como algo así como que unha nación, non sei se usaba esa palabra, pero bueno, algún equivalente que nos pode valer, é unha comunidade que comparte non só un pasado común, senón a construción dun futuro común. E eu creo que aí é onde temos a chave para entender por que estas teorías, por que estas intervencións son tan importantes, porque estamos falando dun pasado, pero para construir un futuro, e a pregunta é con quen queremos construir ese futuro, con que referentes, como dicías ti, non? Que temos que revisar a ver a que poñemos nos pedestais, non? E a que baixamos. Sí que é moi interesante pois, ver, claro, as distintas situacións. Eu cando lía o libro de Ibai, pois, para mí resultaba moi estimulante porque a construción do estereotipo, non? É diferente tamén en cada lugar. Galicia está construída dende o atraso, que é un estereotipo distinto do bárbaro, non? O bárbaro ainda ten unha certa dignidade, pero o atraso é como unha cosa, é como na lógica capitalista, non? E colonial, o atraso é o peor. E isto é como un dogma que existe, non? E permanentemente estamos dando voltas ao redor desa idea do atraso. Eu dixen onte en Durango que sou defensora do atraso. Eu creo que o atraso, de feito, teño escrito sobre isto. O atraso é o futuro, non? As formas de vida que se nos presentaron como atrasadas, pois no noso caso descubrimos que son as únicas formas que nos permiten sobrevivir como especie no planeta, por exemplo, non? Ou as formas de vida atrasadas, sabemos, pois grazas á investigación de compañeros como Carlos Callón ou outras persoas que son, ou Mercedes Peón, que as formas de vida que se foron definindo como atrasadas pola modernidade en Galicia son aquelas onde a convivencia entre distintas maneiras de entenderse, entre distintas formas de entender a identidade sexual e de xénero e as relacións, eran algo pois, que non estaba nin penalizado socialmente, nin visto dende unha visión xudeo-cristiá necesariamente do que ten que ser a moralidade, por exemplo. Bueno, pois iso é o atraso, por iso me declaro atrasada, así sen ningún tipo de pudor. Penso que esta cuestión, esta definición de Galicia como atraso, é tamén o que explica por que é tan habitual falar, ou durante moito tempo foi habitual falar de Galicia como un pobo colonizado, e porque se instalou ese tropo. Ainda a día de hoxe, pois sabemos que Galicia é a zona do Estado que produce máis electricidade e que a paga máis cara porque se impón o imposto a quen produce, non a quen consome, por exemplo. Sabemos da devastación ambiental, é dicir, todas estas paralelismos que existen, por exemplo, coas culturas de plantación, non? Pois en Galicia neste momento vivimos exactamente iso, como coa plantación de eucaliptos, non? Agora cun macroproxecto de celulosa que está ameazando, non? Altri, o medio natural. Entón, para non ser moi fácil entender, dende unha posición acrítica, como hai un Estado que está explotando os nosos recursos naturais para ningún beneficio das persoas que habitamos o territorio, como hai un proceso moi planificado de deixar os lugares desertos, privalos de servizos, sobre todo as zonas rurais, para que a xente se concentre nas zonas urbanas e a partir de aí podemos explotar o territorio con liberdade para os proxectos capitalistas, non? Entón, claro, dende ese punto de vista sí que dende Galicia, dende a conciencia política, hai un entendemento de que iso é unha relación colonial, non? Pero claro, eu non creo que se utilice esa terminoloxía, temos que utilizar outras maneiras de falar, porque a colonización, por moito paralelismo que atopemos, é outro proceso no que, como dicíamos, nós fomos partícipes. É certo que, igual que pasa no programa ese, que en castelán, en Galicia é significativo que toda esa participación colonial nunca alimentou un proxecto nacional. E creo que aí sí que hai unha diferenza con outros lugares, porque os réditos que se obtiveron da colonización foron sempre para alimentar o proxecto
Estado-nación español, non para alimentar necesariamente un proxecto político galego, con algunhas excepcións que mencionaría na parte migratoria, porque aí sí que, ao mellor, hai máis complexidade. Pero, bueno, en xeral, digamos que non hai unha relación tan directa como noutros territorios entre o proxecto nacional galego e digamos, as relacións coloniais en si mesmas. Bueno, así para acabar estes comentarios, penso que unha das cousas que ti mencionabas sobre o tema do canon, non? Isto é algo que levo dicindo moitísimo tempo dende o activismo da traducción. Non podemos, como parte do meu traballo como traductora, intento incidir, divulgar, presionar, facer todo o posible, negociar, para que no sistema literario galego entren obras traducidas que non son necesariamente aquelas que pasan polos centros, e que entendo que tamén son aquelas que poden alimentar as nosas alianzas con outros lugares. Para min a traducción é fundamental, e ese contacto, neste caso xa digo, sen traducción, que é maravilloso tamén, pero bueno, penso que a traducción é fundamental. Eu mesma lancei un proxecto que se chama Sementa e que busca, dende a visión dos feminismos, construir espazos máis polifónicos, e aí sí que levei un pouco a contraria a True Lord, porque sí que utilicei as ferramentas do amo para deconstruir a súa casa. Sementa é un proxecto que lanzamos para traducir textos feministas de linguas non hexemónicas. Utilizamos unha lingua intermedia, pero ese texto en lingua intermedia non é público, é un texto de traballo para as traductoras feministas que traballan nese proxecto. Entón, é un proxecto que pode replicarse, aí o seu nome, Sementa, de sementar. Para acceder polo de agora, estamos empezando, está subido a páxina, a parte dos seminarios que fixemos para falar de traducción feminista, porque esas obras, etcétera, etcétera, pero está subido a traducción dun texto escrito en crioulo haitiano. Temos a traducción xa textos intermedios dunha compañeira que escribe en Tagalog, das Filipinas, e dunha compañeira del Tamil Nadu, do sur da India. E claro, cando abrimos o abano a outras linguas, as preocupacións dos feminismos toman tamén, como ti ben dicías, non é outro, tamén nese espazo outro cano. A raíz diso, quería preguntar a Ibai, que me chamou moito a atención, porque ao final do teu libro si parece suxerir que a transformación pasa pola traducción. Pareceume a min entender o final do teu ensaio, inferín eu isto. Claro, tamén me chamou a atención que falas no libro da traducción de Fanon, que foi moi importante, non comentas, pero eu non sei quen traduciu. É importante nomear a quen traduce e tamén é importante investigar as súas estrategias de traducción. Estou segura de que esa obra, aquí aventurando, facendo un pouco así, se esa obra tivo relevancia foi porque quen mediou partiu dende unha perspectiva que promoveu ese diálogo, e iso non sempre se dá. Moitas veces hai textos que se traducen e polas intervencións que se fan na traducción non chegan a establecer esas alianzas e esas pontes. Entón, tiña moita curiosidade por esa parte do teu ensaio. Jasotzen dut. Claro, agian irakurri ez duenarentzat. Irakurri ez duenarentzat, eta gaina honek laguntzen dit zirak zuk aipatutako gauza batzu ez ere hitz egitea. Badago momentu bat, eta hau da biek aipatutako zerbait gainera, egiten dudana da, kanonetik irtetzen diren testu batzuen bilaketa egiten dut, gure buruaz ezberdin pentsatzea ahalbidetuko dutenak. Horietako bat da Amaia Lazaren Izna Astuak poema liburua. Badakite ben Amaia Lazaren fan asko daudela. Eta beste hori ere itzuli beharko litzateke. Eta beste liburua aipatzen dudana da hain justu Frantz Fanonen testu hautatu batzuen itzulpena,
Nik liburuan esaten dut nork itzuli duen, ze sarrera egin zionak itzuli zuen, Arantza Urreta Bizkaiak itzuli zuen, Ibon Sarasolarekin. Eta egia da, hain justu zuk esan duzuna gertatzen zen hor, gero beste gauza bada ze edadura izan zuen, ez? Baina hor, liburu bakarrean itzultzaileek erabakitzen dute Frantz Fanon itzultzea, hau da, pentsalari antiimperial, antikolonial garrantzitsuena momentuan, eta sarreran itzultzen dute Simone de Beauvoirren testu baten pasartea, eta de Beauvoirrek pasarte horretan hitz egiten du Fanoni buruz. Eta horri sarrera bat, ondoren sarrera bat egiten diot. Eta orduan, testu hori nitzako da dinamita hautsa, ez dakit, existitzen den dinamita ja. Baina, da kapaz gauza asko egiteko. Da kapaz, momentu hartako pentsamentu feminista erradikalena, pentsamentu antiimperialista, antikolonial erradikalena, euskeraz jartzeko, eta gainera, sarreran bertan, mordoiokeriaren alde egiten dute itzultzaile. Mordoiokeria itzultzailearentzat gazteleraz da barbarismo. Dena dago hor. Orduan bai, itzulpenak guztia egin aldigu, eta hemendik eskatzen dut ja zure liburua euskerara ekartzea. Hau kontuan izan da, iruditzen zait baita ere, liburu horrek bai erakusten duela, zira pixkat zuk aipatu duzunetik, errealitatean Euskal Herrian hitz egin da asko Euskal Herria espazio kolonizatu bezala, kolonia bezala, eta egia da hitz egin zela batez ere garai hartan, zela 60, 70 hamarkadan, olatu antiimperialista global baten barruan, eta balio izan zuela oso eraikitzailean hemen bizi ziren zapalkuntzak pentsatzeko. Egia da, komunitate eta kolektibo arrazializatuak orduan orain baino gutxiago zirela Euskal Herrian, orain baino hitza ere ez zutela hartzen, aunque hor ere, bada importantea esatea, eta hau ez da nirea, hau Akilen Benberi lapurtzen diot, garrantzitsua da esatea, Europa inoiz ez dela izan zuria. Europa inoiz ez da izan kristaua. Edo kristaua bakarrik, edo zuria bakarrik. Eta orduan, pentsatzen dugunean, claro, Europa zuria eta orain hemen dago eta ez. Hori da, hasieratik desmuntatu behar dugun mito arrazista. Hasieratik. Eta orduan, bueltatuta, parkatu, joan naiz, Baina orduan, egon da, Euskal Herriak kolonia gisa pentsatzen duen pentsamolde bat, ezkerri iraultzailetik erabili dena, eta momentu baten oso erabiligarria izan zen. Zer gertatzen da? Tira, gaur, egun ez da hain erabilgarria. Eta ez da ezer gertatzen. Esan nahi dut, gaur egun Euskal Herriko herri mugimendu antiarrazista eta arrazializatuek artikulatu dute, esplikatu dute oso argi nola euskeraz artikulatuta dago, idatzita argitaratuta dago nola kolonialismoaz pentsatzean ulertzen dela zapalkuntza arraziala erdigunean jartzen duen zapalkuntza. Txinpun. Orduan, interpelazio hori existitzen bada jada, ez dakit Galizian horrela den, baina Euskal Herrian horrela da, argi, kolektibo ezberdinetatik artikulatu da horrela, badira ja urteak, zuri gisa arrazializatutakoa, zegoere arrazializatuta gaude zuri gisa, hori merduna, jaso. Eta jaso, eta pixkat hortik pentsatu gure zapalkuntza, eta hortik
abiatzen da nire burua. Ditu 2 minuto gehiago? Ez, bale, jazta. Ez, sirari eman nahi diotitza ezakit zerbait gehitu nahi duen, eta gero publikoari ere zabaltzeko aukera izan. Ez dakit ulertu duen. Esan duzu, ja beste modu batean egiten dela teorizazioa eta txiputa. Ez, esan dut interpelazio hori existitzen dela, eta orduan, jada kontzienteki jarraitzen badugu erabiltzen Euskal Herria kolonizatua dela, orduan, ari gara, arazo jakin batzuetan esartzen. Eta orduan zein da gure kokalekua munduan, edo zein izan da gure nazioaren lekua, edo? Guritzu, tokatzen zaigu pentsatzea. Bai. Nik badoka proposamen bat, dela, esplikatu duena, dela barbarizazioarena, motorra saldu aldute, Bai. Ez, saldu dira. Bale, ez da oso ados, egia esan. Orduan, behitu, hemen daukat testu txiki bat, dela, nire iritziz, eta ikusten dudan moduan eztabaidagarria dela. Zein da, agian gure kokalekua, ze uste dut daukala harremana zuk esan duzunarekin. Eta gero beste gauza bat aipatuko dut. Ez da oso laburra baino... Bai dira pertutako 2 minutuetan. Ez da aria, gainera zure... Bueno, en fin. Beto, hemen idatzita daukat gainera ondo izateko eta badakidako dela pixka bat. Nire aburuz, mundu modernoaren sorrera, gertaera oso konplexua da eta hanka asko ditu. Dudarik gabe munduko kolonizazioan oinarritzen da, baino nik uste dut kolonizazio hori aurrera eraman ahal izateko estatu-nazioak ezinbestekoa izan direla. Estatu-nazio sortzeko barruan zeuden herriak ukatu behar izan dira, eta hortan daude oraindik. Katalanak eta euskaldunak ezin gara izan kolonizazioaren partaideak katalana eta euskaldunen bezala. Hortan agentzia izan ez dugulako. Hau da, gure herriaren desjabetzaren eta mundu kolonizazioa komunikazioan daude ontziak dira. Ezin da ulertu bata bestearen gabe. Eta gure herritik konkistatzera edo kolonizatzera beste herrietara joan direnek gure herriaren desjabetza hori elikatzen dute. Eta konkistatzaileak ez daude gure ate. Orduan, ezin dut ulertu hortatik abiatuta nola aldugu izan kaltetuak eta onurak ateratze, nola aldugu atera onurak handik. Eta, pixkat nahi nuen hori jarri, badakit dela pixkat agian polemikoa, baina eske azken garai hartan horri buruz hitz egiten ari gara, nahi dut ondo ulertu eta ez dut ulertzen. Ez dut ulertzen zergatik esaten dugu, herri bezala, badakit individu bezala, baietz, hori ulertzen da, baina nola atera ditugu guk herri bezala onurak kolonizazioatik. Hori, justu ulertzen. Bueno, ya está. Qué interesante. A ver, ¿qué anote llevo aquí? Porque tengo una letra tan mala y eso fatal, o sea que vamos a ver, que me organice. A ver, eu creo que precisamente o que nos dá a idea dunha visión das nosas nacións como gonzo é que ti podes estar, é un pouco como o gato de Schrödinger, non? Que podes estar ou a física cuántica. Non hai unha posición unha e unha posición dúas, senón que hai
cousas que conviven e que non se negan a unha a outra. Que nos recoñezamos que hai unha opresión por parte dun Estado non nega que as nosas nacións participaron das colonizacións e seguen discursivamente participando disto. A que me refiro con isto? Pois que sabemos, polas teorías decoloniais, que para nos crear a nosa imaxe de civilizadas ou non bárbaras, precisamos a alguén que sexa bárbara. Entón, na definición das nosas propias nacións está moitas veces implícita esa outra que precisamos para ser nós as avanzadas, pois porque non levamos velo, porque non practicamos X religión, porque non facemos o que sexa, porque non comemos certos alimentos. Todo iso, no fondo, estános definindo. É dicir, na construción discursiva da outra, estamos nos definindo nós a nós mesmas. Esa é unha violencia que ten que ver coa estrutura colonial. Cando falamos do beneficio que tiramos, estamos falando tamén das nosas empresas. Eu proveño do lugar onde está sentado Inditex. Ainda que Amancio Ortega non contribúe o Proxecto Nacional Galego para nada, si contribúe, por exemplo, a que as escolas galegas teñan certo acceso a certas cousas. Eu, como cidadá de Galicia, si estou recibindo un beneficio desa explotación de outras persoas. Entón, penso que hai un aspecto aí no que como cidadás temos que ser tamén responsables, xa digo, a nivel discursivo para min é evidente, porque non existimos nós sen as nosas outras, e esas outras están convivindo nas nosas comunidades. Isto sei que aquí tamén, porque a convivencia que compartimos así mo fixo saber en certos momentos, está o tema de que a hexemonía, por iso eu sempre non falo de linguas minorizadas, falo de linguas hexemónicas ou non, porque a hexemonía é unha posición. Eu podo estar nunha posición hexemónica ou non hexemónica, dependendo de onde me atope. Claro, eu con respecto a unha persoa, por exemplo, en certos espazos, unha persoa migrante que fala castelán do seu lugar e eu falo galego, haberá espazos nos que esa persoa teña máis poder de hexemonía ca min e outros nos que eu terei máis poder de hexemonía ca ela. Entón, son esas, a mí o que me interesa esa posición de complexidade. O gonzo é a complexidade e entender que unha cousa non nega a outra, pero temos que falar con máis propiedade se realmente queremos crear unha casa onde todas podamos convivir e onde unha casa que non este baseada en terra movediza, porque se non empezamos a interrogar isto acabamos idealizando pois a Amancio Ortega. O sea, ainda que el non contribúa nada ao Proxecto Nacional Galego, sí que nunha época se viu como un exemplo de progreso e como un exemplo de Galicia ten que industrializarse. Claro, cuidado con isto, porque ao final acabamos definindo as nosas nacións poñendo no centro modelos que o mellor non deberían de ser. Bueno, nik uste hemen delituko dela oraingoz, jarraituko dugula eztabaidak seguro. Bukatu nahi dut jakinen berrian eta kontseiluaren izenean eskerrak ematen alde batetik zuei, etortzeagatik, bestetik birari hain goxo hartzeagatik, eta zuei hiruroi ere hain hitzaldi eta elkarrizketa mamitsuak sortzeagatik. Txalo bat.